Cayó en su site Bye. Bueno, egunon. E, Mí es que el gustío y etortza gatik, gertura gatik. E, diogu nació a estatua con batgarren mendean democracia eta era bakitseko eskubidea congresoari nació arteco congresuari Bienvenidos a todos y a todas. Vamos a dar comienzo ya al congreso titulado Naciones y Estados en el siglo XXI. Demokrazia y derecho a decidir. Y sin más dilaciones, em, itza emango diet, hemen gurekin eserita daudenein, lehenik eta behin Iñaki Dorron Soron, Eusko Ikaskuntzako lehen dakaria presidente de Eusko Ikaskuntza. Aurrera. Bai, egunon, e, buenos días a todos y todas. Iñaki, gorizela ya, erretorea Euskal Herriko Universitateko erretorea, ekino, ekimen honen antolatzaile guekin batera, Martin Garitano jauna, Gipuzkoako dibutatu nagusia, ekipen, ekimen honen babeslea. Ezkertu ditzakegu, nahi, e, eh, ondoren goa, parte hartu dutenak, eh, Jose Ramon Bengoetxea, euguneko Euskal Herriko Unibizitatekoa, Imanol Iznaola, gaindegiakoa, Gorka Espiau, agir lendakari zenterrekoa, Jule Goikoetxea, Euskal Herriko Unibestatekoa, Marimar Larraza, Nafarroako Unibestatekoa, Juan Carlos Longas, eh, Nafarroako Unibestate Publikokoa, Jean-Pierre Masias, Pop eta Adurreko Unibestatekoa, Igor Ortega, Mondra Mondragon Unibestatekoa, Roberto San Salvador del Valle, Deustoko Unibestatekoa, eta Mario Zubiaga, eh, Euskal Herriko Unibestatekoa. Eh, Azteko, Eusko ikaskuntza badakizute, mila bederatzean da emezortzian lau foru aldundiek sustatua sortu zen erakunde bat dela. Aintzindera iteko bat, Nafarroko euskaltzale talde bat izan zen. Horregatik, lehen batzorde eragileko ohorezko lehendakaria Arturo Cambion intzendatu zuten. Eusko ikaskuntza, Unibertsitate saiakera bat bezala sortu zuten herrialde baskonabarroak eta bere kultura aztertuz herri baten kezka, ardura eta problematikak zuzentzeko asmoarekin. Beti herriak ezinbestekotzat jotzen zituen beharretara bideratu zuen bere alegin guztia. Joan den mila bederatziren da amairuan, jure, gure jarduera zientifiko, hausnarketa eta dibulgazioa Euskal gizartearen ezagutza garapenara bideratzea erabaki genuen. Ezagutza sailkatzetik problematizazio orokorretara hurbilduz. Azken finean, Euskal Herriaren etorkizuneko ikuspegi eraberritu bat garatzeko eta gaur egungo erronkei aurre egiten laguntzeko irtenbide ausart eta kementsuak proposatu eta sustatzeko. Eta zeregin horretan, Euskal Herriko erakunde, unibertsitateak bereziki, eta eragileen arteko zubilan eta elkarlana bultzatu eta baliatuz. Egun, bost ere nagusi lantzen ditu eusko ikasuntzak. Bat, eredu sozioekonomiko eta esperientzia berriak. Bi, Euskal Herriaren egiturak eta soziopolitikoa. Iru, Euskal kultura eta Euskal gizartearen kultura aldaketa. Lau, Euskararen etorkizuna, eta bost, prospektiba eta estenatoki ausnarketaren bitartez Euskal Herriaren etorkizuna irudikatzea. Idoia estornesek esaten du mila bederatzireunda emezortziko giro hartan, Eusko ikaskuntza autonomiaren abiatze saiakera bat bezala sortu zela. Eta gaurko giroak berriz garbi agertzen digu, estatu, nazio eta demokraziaren inguruko teoria eta prasiek tratamentu bat eskatzen digutela. Baina zer tratamendu? gogora dezagun, iritzi edo erabaki bat hartzerakoan hiru galdera erantzun behar zirela esaten zuen Greziako jakintxo hura. Lehenengo, egia da, ala ez da. Bigarren, zuzena da, ala justua da. Hirugarren ederra alda, zientzia, etika eta estetika, eta hiru eremu ezberdin eta hiruen artean politika asko dira bigarren galderari etikaren eremuan erantzuten saiatzen ari direnak eta askoz gehiago kontzetu hauek eremu politikoan tratatzen ari direnak ere. Pentsatzen dut lehenengo galderaren erantzuna gehien bat zientziaren eremuari dagokiola eta hori dela Eusko Ikaskuntza eta hemen bildugaren unibertsitateen zeregina. Egia da, ala ez da. Baina hasiera Onartu bearre Nago, egia den ala ez argitze argitseori, ad infinitum procesu baten bukaera ideal bat bestériges de la. Gogoratut, Coditut, Georg Simmel, sociólogo etapensalari alemaniar andiaren itzauek. El conocimiento puede tener una base absoluta en algún lugar. Sin embargo, dónde está ese lugar no lo podemos determinar irrevocablemente. Y a fin de no llevar el pensamiento a un dogma, Habremos de tratar el punto alcanzado siempre como si fuera el penúltimo. Todo nuestro saber es una obra imperfecta y ninguna de sus partes es incorregible, lo cual se encuentra en una relación extraña y defectuosa con su aparente carácter indiscutible. Errealitatearen ezaugarri, ugaritasun eta aldarkot aldakortasunak gainditu egiten gaitu beti, Gule ulermenerako eraco a eleg ingustiak factores josías, etasimelek onela jarreitendu, y son precisamente las abstracciones últimas y más elevadas, las simplificaciones y resúmenes del pensamiento, las que deben renunciar a la aspiración dogmática de adotar, agotar el conocimiento. Heráclitok es sanctuén ignor es bialdis murgildu erreka berberean. ez da ikerlari bat gizon eta emakumeen bizitzaren edo gizartearen evoluzioaren ibaietan. Ez da laborategi baten, baldintza guztia kontrolpean direlarik esperimentuak errepikatu ere. Baina, egun, badirudi, batzuentzat behintzat, estatua, nazioa eta demokrazia bezalako goreneko astrazio horien errealitatearen inguruan ezagutza eta ulermen ul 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 prozesuak amaituak direla. Beraz, nazioarteko jardunaldi hauek Euskal Herriko eta Atzerriko Unibestatetako hainbat ikerlari akademikok beraien teoria eta ezagutza partekatuz, hainbat kasu aztertu eta konparatuz, ezagutzaren prozesua jarraitzeko eta ezagutza hori gizarteratzeko nahiarekin antolatu ditu. Eta, besterik gabe... Mi eskeriñaki. Eskerrik asko. Orain, itza emango diogu, eh, Martin Garritan hori, Gipuzkoako Foru Aldundiko Diputatu Nagusian. Naremos la palabra a Martín Garitano, Diputado General de la Diputación Foral de Gipuzkoa. Mi esker. Eskerrik asko. Keixo eta egunon guztioi. Lenik eskerrak eman nahi dizkiet jardunaldi hauen antolatza Erabakitzeko eskubidea herritarren partei detza, buru jabetza, Gaiuek gaurkotasun osoa daukate. Irratia edo telebista piztu, baino ez da egin behar horretaz kulturatzeko. Baina titularretatik aratago eta polemika antzuetatik aratago ere bai, gai hauek azterketa sakon bat behar dute, patxadas egindakoa, adituen iritzi trukean. Gai hauek kalean daude eta kalean egon behar dute, herritarrak direlako, bizitza publikoaren protagonistak. Baina alderdi politikoek, mugimenduek, instituzioek eta batez ere eta esan bezala, herritarrek oinarri sendo bat behar dute iritzia osatzeko eta erabakiak hartzeko. Marko hau aproposada aproposa oinarri hori finkatzen laguntzeko. Nazioarteko esperientziak kontzeptu politikoa bera alderdi juridikoa alderdi sozioekonomikoa gizarte mugimenduen eginkizuna ertz ugari du erabakitzeko eskubideak eta alik eta ondoen landu egin behar dira denak etorkizuna erabakitzeko prozesua emankorra izan dadin. Gure etorkizuna erabaki nahi dugu eta horregatik motako mota honetako ekibenak behar, beharrezkoak dauzkagu. Beraz, eskerrik asko antolatzaileei nazioen izaeraz eta jatorriaz amaika teoria daude. Esparru akademikoa, hain zuzen ere, azterketa eta gogo eta ugari horien eta iritzi truke eta estabaiden lekukoa da. Historiaren goraberak, elite batzuen interesak, gerrak eta konkistak, hizkuntza eta kultura, faktore ugari daude nazioen jatorriaren eta jarraikortasunaren atzean. Hala ere, gero eta nabariagoa da gaur egun, herritaren atxikimendu librea dela oinarri nagusia. Ez dago naziorik herritarrik gabe, eta ez dago naziorik bere herritarren bolondatearen eta nahiaren kontra. Euskal Herria nazioa da. Euskal Herritarrok ala sentitzen eta bizi dugulako, ala identifikatzen garelako. Euskal Herritar moduan atzeratzen garelako mundura. Ameriketara joan dako Euskaldunak dira horren adibide garria. Demokratizatzen ari gara nazioaren kontzeptua. Ez ditugu azten, noski, geure kultura, geure historia, ero geure hizkuntza. Haiek ere, herri egiten gaituztelako. Baina ezinbesteko faktore bat badago. Hori herritarren borondatea da gure kasuan Euskal Herritarrena. Eta estatuak ere demokratizatu egin behar ditugu. Estatuak ezin dira nazioen edo herriaren nahiaren kontra eraiki. Estatuek ere herritarren atxikimendu librea izan behar dute oinarri. Hori ere gero eta nabariagoa da. Eskoziako esperientzia alde horretatik eredugarria da. Eskoziarrek beren etorkizuna erabaki nahi zutela adierazu, adierazi egin zuten. Erresuma batuak Eskoziarren erabakia errespetatzeko konpromisua hartu zuen eta azkenian Eskoziarrek erabaki egin zuten. Eskoziarrek gizarte eta herri moduan irabazi egin dute. Oinarri eta aurrekari demokratiko bat jarri dutelako etorkizunera begira. Eskoziak gatazkak gainditzeko eta erabakiak hartzeko eredu demokratiko bat ezarri du. Urrun gaude, soritzarrez, beste toki batzuetan alako plantamentuetatik. Kataluniako esperientzia ere eredugarria da. Beste arrazoi batzuengatik, ordea, Espainiaren ukazioaren aurrean gizarte bizi eta konpromititu batek hartu egin duelako bere etorkizuna erabakitzeko prozesuaren gidaritza. Erritarren borondatea bada, nazio baten oinarria, herritarrek erabaki behar badute beren etorkizuna, gizarteak berak izan behar du protagonismoa. Alde horretatik, txalogarria da Kataluniako prozesua. Eragile politikook eta instituziok gure herriaren etorkizuna erabakitzeko prozesuaren parte izan behar dugu ezinbestean, baina ahaztu gabe gizartea bera dela prozesu horren subjektua eta eragile nagusia. Eskoziari eta Kataluniari begira hortxe gaude Euskal Herritarrok. Eta badaukagu esperientzia horietatik zer ikasi. Baina ez dezaguna aztu Euskal Herritarrok geure etorkizuna demokratikoki eta modu librean eraiki nahi badugu hemen Euskal Herrian sortu behar dugula geure bidea. Euskal Herriaren ezaugarriak, lorralde arlokoak, ezaugarri sozioekonomikoak, errealitate, errealitate soziopolitikoa kontua hartuko dituena. Euskal Herritarrek gero eta nabarmenago beren burua nola antolatu erabaki nahi dute, nahi dugu. Beraz, instituzio kaldardi politikoek, eragile sozialek, herri mugimenduek, guztiek hasi behar dugu bide hori marrasten. Eta herritarrei hitza eta erabakia emateaz ari garela, nabarmendu nahi nuke kontzeptu hori beste arlo batzuetara ere zabaldu egin behar dugula. Euskal Herritarrek beren etorkizuna liburuz ez ezik, instituzioen oiko kudeaketarekin lotutako hainbat gai liburuz ere erabaki nahi dute. Aldaketa hori ere da. Herritarrek ez dute lau urtetan behin bakarrik botoa eman nahi. Aldiz, eskuartze zuzena nahi dute berengan eragin zuzena duten edabakietan hain zuzen ere. Ardura politikoa dugun guztiok autokritika egin beharko genduke eta pauso sendo eta usartak eman beharko genitxuzke herritarren partaidetzaren eta demokrazia zuzenaren bidean. Parte hartze prozesuek eta herri aldeketek zauespena izan beharrean kudeak eta publikoaren oiko tresna izan beharko lukete. Demokrazia herriaren gobernua da. Demokrazia ez da behin betiko egoera bat, mugi eta alda ezina. Demokrazia bide bat da, eta bide horretan sakontzea da okigu guztioi. Jardunaldi hauetan, tresnak eskainiko zeizkio izarteari arduraz urratsak emateko. Eraiki ditzagun beraz tresna horiek eta eman ditzagun pausoak Euskal Herrian erabakitzeko eskubidearen eta demokraziaren bidean. Mila esker. Eskerrik asko Martin. Eh, azkenik Iñaki Goirizelaiari emango diogu hitza. Eh, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea, rektor de la Universidad del País Vasco, Iñaki Goirizelaia tiene la palabra. Aurrera. Esker. Gipuzkoako diputatu nagusi jauna, Eusko Ikaskuntzako zuzendari jauna, unibertsitateko ordezkariak, irakasleak eta lagunak, egunon eta ongi etorri Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean ere jardunaldi hauei hasiera emateko ekitaldira. Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Herriko Unibertsitateak elkarlanean antolatu eta Gipuzkoako Diputazioak babestutako nazioak eta estatuak hogei tabat garren mendean demokrazia eta erabakitzeko eskubidea, jardunaldi hauek guztion txat oso emankorrak izatea esperu dut. Euskal Herriko Unibertsitateetik nazioarteko jardunaldi hauek antolatzen tinko jardun duten EHU gune, politika eta administrazio zientzia zaila eta euskal nazionalismoa hogeita bat garren mendean masterreko kidei eskerrak eman nahi dizkiet eginduten lanagatik. Hildorretan egokia ez ezinbestekoa ezinbestikoa deritzot, unibertsitateak onelako estabaida batean zeregin kizun duen nabarmentzea. 2008ako irailan Euskal Herriko Unibertsitateak EHU gune sortu zuen, unibertsitatearen eta gizartearen arteko topagune legez. Irakaskuntza eta ikerkuntza dira unibertsitatearen unarrizko bizutabeak. Unibertsitateak ordea, bestelako zereginak ere betetzen ditu, bere gizarte eta kultura errealitateari lotutakoak. Horren arira, unibertsitateak ez du soilik irakasten eta ikertzen. Unibertsitateak, arretaz begiratzen dio gizartearen garapenari bere dimensio guztietan hau da soziala, ekonomikoa, politikoa eta kulturala. Unibertsitateak sormen artistiko eta bokazio ekintzailea sustatzen ditu. Ba modu berean, unibertsitatea dugu gunerik egokiena ideiak komunikatzeko eta kontrastatzeko. Horize da funtzean ehatzeu guneak bete nahi duen funtzioa. Gure gizartea garrantzitsutzat jotzen ditugun arazo sozial, kultural, ekonomiko eta politikoei heldu eta elkarrekin astertu, diagnosiak eta proposamenak denon artean elkarbanatu ostean, praktika eta ikuspegi kritiko diskurtsibo eta estabaidatua ekartzea. Hau da, estabaida eremoak edo topaguneak sortzea, beste zeregin bat, unibertsitateak txertatuta dagoen gizartea, gizartean bete behar duena. Como dije en la presentación de estas jornadas ante la prensa, Uno de los grandes debates que afrontan las democracias desarrolladas a principios del siglo XXI es el encaje jurídico y constitucional de las naciones y la nueva configuración de los estados. Tanto la nación como el estado son conceptos con un contenido definido por las ciencias sociales, con aplicaciones en la ciencia política, la sociología, la historia o el derecho constitucional pero que en los contextos políticos concretos generan debates largos, complicados y no siempre serenos. La misión de la universidad como institución académica no es pronunciarse de forma ideológica y parcial sobre conflictos políticos, pero sí asumir y desarrollar dos funciones que se relacionan estrechamente con la institución académica como cuna del saber. Por un lado, la universidad desarrolla científicamente elementos conceptuales que permiten desarrollar los debates sobre términos y, con, y contenidos compartidos por todos los intervenientes en los mismos. Los términos nación o Estado son buenos ejemplos de esa creación de conceptos destinados a designar y comprender la realidad. Por otro lado, también corresponde a la Universidad generar espacios de debate y de encuentro, espacios para la discusión y el tránsito de ideas. Espacios como el que quiere constituir desde su creación EHUNE. Las consultas democráticas que han tenido lugar en Quebec y en Escocia, el debate que se suscita hoy mismo en Cataluña, merecen no solo la atención social o política, sino también la académica y científica. Esa es la perspectiva que alienta estas jornadas internacionales que organizamos conjuntamente Eusko y Cascuncha y la Universidad del País Vasco con el apoyo de la Diputación Foral de Guipúzcoa contamos con el concurso de expertos internacionales que traerán opiniones de diversos lugares del mundo y mesas redondas de composición plural por todo ello estoy seguro de que estas jornadas van a alumbrar interesantes aportaciones al debate público y que con ellas la universidad prestará un nuevo servicio a la sociedad vasca mías que suena reta eh, bueno gero, orain eh, leen Emango diogu hasiera, baina pare bat minutu behar ditugu, em, izlariak igo behar baitira e, orain eta orain arte hemen eukiditugunak martiniak eta inaki behar dira, mi esker.